Eskandinaviako inguru hotzetara ingo dugu bidaia gaurkoan, Suediako Uppsala hirira hain zuzen be, eta Eider Najera Bergarara izango dugu bidelagun. Mendebaldeko Sahara. Nire ikasketetan beti espezializago izan naiz herrialde horretan, hasi que gustoko jaten horra viajatzea. Istanbul urtebete egon nitzanan bizitzen eta asko gustoko jaten berriz bueltatzea. Arabiarra. Nire lanerako oso erabilgarria izango zen eta asko gustoko jaten jakitzea. Txinua. Ez dut uste oso erabilgarria izango zen nik niretako. Nik uste dut klima hotzakin ondo gongo nitzala eguzkisa itzen daben bitxartian. Kaixo Eider, zer moduz? Apa eneko, ondo dazu? Ondo gabitz. Hor ze moduz, negutik urten da? Bai, azkenian ja, ematen da negua atzian laga dugula. Negutik urten barri ja argi apur bat ikusten edo ondiok ez? Bai, egunak ja lusatzen doia poliki eta eskertzen da, asko. Hori asko igartzen da neguan, egunen luzeria? Bai, ja, azaroan edo abenduan, ja, 3:00 ja iluntzen hasitza zeuan, eta gero atzaldiak luzetxo itzen zidan azkenian. Eta oin ja 6 arte aguantatzen dau. Igartzen da baita jentian aldartean? Irixak ematen dau bizitza gehiago daukala oin, eta ikusten da jendia laixau da bilela baitza, eta plan gehiago itxeko gogoakin baitza. Egun motzak eukiteaz gain, zelakoak dira egun neguak hor? Normalian, beste urte batzutan oso hotzak izan dira, eta heldu izan dira 0 azpitik 20 gradutara. Eta gain gauzea ez dela hotza bakarri, baina hori izan dutuzten bezala egunak oso motzak izaten dira, eta askarri iluntzen da oso goiz. Eta elur desente behitzen da. Aurten suerti auki dut, behintzat, eta ez da izan hain hotza, heldu izan ga 0 azpitik 15 gradutara, baina generalian izaten dana, baina beru hau izan da aurtengo negua. Suediako Uppsala hirixan zauz, leheniko eta behin, kokatu iguzu gutxi gora mapan nun dauen? Uppsala dago Suedian ekialdian, Estokolmotik pixka gora, iparraldera, ordu betera edo kotxian. Eta, bai, bastante handixa da, dauka isa 180.000 biztanle, baina, nik uste dut bizitza oso leku txiki baten itzen dela eta hiri txiki baten personalidadia bezala daukala irixak. Eta ze berezitasun edo zelakoa da irixa? Uppsala da ikasle hiri bat. Unibertsitatean bertan dare uste dut 50.000 ikasle, eta da hiri oso internazionala. Munduko leku guztietatik datozte ikasleak, eta gero asko baitxa gelditzen dira hemen ikasketekin bukatuta gero. Eta hori dauka hainbeste jende, astero itzen dituzula lagunak azkenian. Eta hainbeste ikasle eukitza baitza, irixan kultur eta aizialdi ekitaldi asko goten dira. Hemen Uppsalako berezitasun bada, daera Nations deitzen jakon gauza bat, dala igual pelikuletan, estatu batuetako pelikuletan eta ikusten dugu fraternidade moduko batzuk. Eta dare irixan 13, eta dare Suediako regio desberdinetara lotuta. Eta bertan ekitaldi asko itzen dira baitza. Eta hiritik kanpo, Suediako ingurune hori, zelakoa da? Suedian moduan oso laua. Egiza da oso politxa dela, eta Euskal Herrian antzerakoa da, zedana dago pinudiz beteta eta berdez beteta, eta gune berde asko dauzka, da orduan sentitzu dela Bergarako ingurunean oso antzerako, mendibarik, da oso laua. Guazen zeure esperientzian zentratzera, Eider, master batek eruan zagorra, ez da? Konta iguzu apur bat? Bai, hori da. Aurreko urteko abuztuan etorren nintzen, master bat itxera, ekintza humanitario eta gatazketan, eta egitzazen da oso posik nago. Programa aukeratu izan dutelako, eta ona etortzeko aukeria eukitzi harren. Eta apurtxo bat zehatzago esateko, Eider, zertan oinarritzen da zeure masterra? Da pixkat, danetik dago nire klasean, dago jendia urtietan egon dela ja terrenuan lanian, gare beste batzuk pixka berrixegoak, ezain beste esperientziakin, eta beste batzuk esperientzia barik. Baina, danok daukagula interesa, jakitzeko pixkat terrenuan lanin eskero, ekintza humanitarizuan, zela jokatu eta ze moduko dinamikak izango zian aproposenak. Danetik ikasten dugu politika, historia, negoziazioa eta
gatazka, ontxe gertatzen adian gatazkak analizatzen ditugu bertan. Eta momentu honetan, ze puntutan zauz, ja bukatziar edo urtebeteko masterra da? Bai, hori da urtebeteko programa bat, eta ekaina hasieran ja bukatuta eukitzia, espero dut. Azken asignaturian aste honetan ja bukatuko, eta hortik aurrera ja master amaierako lanian zentrauko ga. Ze unibertsitatetan? Banago, Upsalan dago unibertsiadia da, Upsalako unibertsiadia, bakarra dago, eta da Eskandinaviako sarrena, fundau zeben 1467 urtean. Eta horko sistematik zer nabarmenduko zege? Hezkuntza sistematik, gure esatia. Nire graduko esperientziakin konparauta, egisa da hemen klase ordu oso gutxitzen direla, astian 9-10 bat. Klaseko ordua ez gain, nire kabuzin beharreko lan asko dago. Klaseak erabiltzen dira gehien bat, irakurketen inguruan berbaitzeko edo presentazioetarako, taldeko gauzetarako, baina lan karga hondizena klase ordutatik kanpo beharrekoa da, modu autonomoan bezala. Ikasi bai, baina bidaiatu be, okerrez banau, basabitziten. Bai, horretarako denboria tara doengoz. Hemen gertu hau gelditzen danez, Estokolmora jun izana pare bat aldiz, behin junitzen behola bidai askar bat itzen hegoaldera dagoen hirira, Gotenburgora, eta urtarrian ja egon nintzen baitza Tallinen, asteburu baterako Estonian, eta berea bidai handixena, politxena edo ez dakit, martxoa hasieran ineban Suediako Laponiara, Kirunara junginen lagun batzuk. Orokorrean orduan, Suedia zela laburbilduko zeke? Danetik aurkitzeko moduan. Hori, neguko eta udako esperientzia guztiz desberdina izan leike, eta aurkitzu zeinken elur asko, baina baitza hondartzak, pixkat hotzingo bela bertan egoteko, baina bueno, eta bertara bidaiatzeko aukera asko dara eta oso politxak. Eta suediarrak, zelakoa dira? Esango neban diala oso familiarrak, baina aldi berian, eren intimidadia babestia gustatzen jakuela. Sozialak dira. Asko gustatzen jakuela gunekin planak itxia, eta nik uste dut lanan eta bizitza pertsonalan arteko balantzia ondo zaintzen dakixela. Esango neban bizitza oso modu lasai baten bizitzen dela, eta hori asko gustatzen jak. Harremanetarako inglesekin nahikoa da hor? Bai. Nik berbain izan dut 80 urteko pertsonekin eta inglesez perfecto dakixenak, eta generalian Suedian oso nivelona dauke inglesez, eta uniek be txikitatik ikasten dabe oso ondo. Suediari emusatzu aukerarik? Igual jateman merezi daben aukeria. Nire aldetik bai ibili naiz zehose ikasten, baina ez ditut enaiz jun inolako klasetara. Nekizien inglesakin ondo ibiliko nitzala, eta horretan ez do denbora asko erabili, ez da. Abuztutik zauzela hor esan dugu, Eider, orokorrian, zelako esperientzia izaten dabil? Oso ona, ni oso pozik nago hemen. Oin gainera, eguraldi ona hasi dela, eta egunak luziauak, leku desberdin bat ematen dago Upsalak. Jende gehiago dago kalian, plan gehiago dare, eta kanpuan egoteko aukeria beba dauko goin. Eta hainbeste ikaslekin irixan beti dago zehose egiteko, denbora guztian zaiz jende berrixa ezagutzen eta asko disfrutatzen dut horrekin baitza. Masterra noiz bukatzen duzu eta aurrera begira ze asmokin zabitz? Ekaina hasierako ja bukatuta egotia espero dut, ja bukaerako lana ja presentauta, eta asko gustoko jaten hemen gelditzia, lana aurkitu eskero. Ez dago ematen aurkitzeko denik, ez dago oso errezoen sektore honetan lan aurkitzeko, baina bueno, ikusiko da aberso egitetzen dan, eta bestela beste zoze bilauiakot, ez dakit hemen, etxian edo beste lekuren baten. Oso ondo, Eider, mila esker, guri atiak zabatzeagatik. Luei, eskerrik asko neko. Ondo izan, gero arte. Agor.